Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Bidean gelditu arren bidea egin dutenei. Eta azpititulua? Jada, badaukagu abenduaren 18ko bertso festaren berri eta badakigu norra arituko den kantuan. Bi lapurtar, nafar bat, bizkaitar bat eta hiru gipuzkoar. Edo bestela esanda, 5 gizonezko eta 3 emakume. Ez bagenu kontuan hartuko jada finalera sailkatuta dagoen aurreko txapelketako irabazlea, 7 sailkatuetatik 2 dira emakumeak. Herena ere ez. Bidean geratu diren emakume bertsolari horiek ere utzi dituzte bere aleak eta ireki dute uste dut importantea izango den bide bat. Joan den larunbatean Bilboko saioan Jon Euriak gizonezko erasotzaile baten ahotsetik kantatu zuen. Prestigiodun eta boteredun gizonezko baten ahotsetik. Eta errestan etortzen zaizkit bidea ireki duten beste hainbat bertsolari. Ane Labakak nola kantatu zion maitasunari beste begirada batetik, laguntasunetik. Edo Nintzak nola atera zuen lodifobiaren gaia edota bertsoa afektatuen modalitatea nola ekarri duen txapelketara. Miren Artetxek nola hil zuen ganbarakoan erasotzailea zen senarra edota Oihane Iguaranek nola egin zien Itanoz bere bertsokide gizonezkoei. Baita ere okurritzen zait Saioa Alkaizak eta Nerea Elustondok ireki dituztela harreman sexuafektiboen horizonteak apur bat gehiago, norberak bere bidetik. Horre guztiak iruditzen zait laguntzen duela, Bilbon ere Saioa Alkaizak agurrean esan zuen bezala oholtzan ez dauden bertsolari hoien guztientzako erreferentzia bat izaten, eta agian 2026eko txapelketa izango da ez hain zuria, ez hain bitarra, ez hain heteroa, edota parte hartuko duten gizonezkoak izango dira agian ausartagoak erasotzaileen ahotsetik kantatzeko, kidea armairutik atera baino beraiek armairutik ateratzeko, edo agian holtza bera uzteko ere. Eta holtza uzteaz ari naizela, egia da txapelketa izaten dela fenomeno hori, non eta bertsolari batzuk esaten duten txapelketa utziko dutela. Oraingoan finalean 3 aurpegi berri ditugu eta hoietatik 2 emakumeak, berrietatik 2 eren. Izan bedi bide irekiera bat eta ikusiko dugu Iruñakoak zer ekarriko duen.